Ongietorri Espaloian Koskaren bigarren denboraldiko 10. saiora, eta gaurkoan Baxe Nafarroako bi erbi etorri zaizkigu irrintzi horreko tontorrera, Bloin taldeko bi taldekide, baina Bloinetaz aparte beste proiektu asko dauzkate, musika zaratago antzerkian jakinduan bezala berriki edo dantzan, eta baita pelikularen munduan sartuta daude. Beraz, aitzaki parega da guretzat guztionen inguruko sorkuntza prozesua hitz egiteko, eta horretarako etorri dira, eta ni oso eskertuta, Mairi Barne, gaixo? Iepa. Eta Pascal Irigoyen, zer moduz? Zure? Posten naiz, ni baitere. Lehen bermuta hartu dut, pixka lasaitzeko, ni beti orduri jartzen naizelako saio hasi baino lehen, beraz, orain ja ongi konten. Noiztik Iruñera etorri gabe? Zudela gutxi etorri zira, bultzera. Xakekin dingira urta jirundagian hor, oita amekana izan ginen laban. Ileitat, pasa. Ongi. Eta ni nintzen ere kontzertu bat ikustera abenduan beraz, dola, ez zain aspaldi ere. Zerena, jakin baditeke. Gita bai esena. Bale, bai. Eta beti harrera ongi Iruñan? Bai. Ongi sentitzen zarete? Bai. Posten naiz. Bueno, lehen aipatu dizudan bezala, Bloineko bi taldekide dira hauek, beste asko daude taldean, baina zuek zarete ahotsak, esan daiteke. Gero badago diskan beste abestiren bat zuek zaretena protagonistak ahotsan, baina hoi esango dugu. Baina hortaz aparte, Bloinetaz aparte, toapatu altzaiz luego, liatzen naizela, aurkitzen lan zaituztegu Abia, Xak, Bainoleten noski, eta beste proiektu askoretan, orain Altxaliliko dokumentalean, eta zuk Pascal aipatu didazun antzerkia, esan daiteke, edo? Dantza ikusgehi bat da, bilaka dantza konpainiak ere maiten duena. Eta? Zer martxan daude proiektu guzi horiek, Bloinetaz aparte, besteaz hasiko garitz egiten zer modu daude? Este niz. Abia? Ez, bai, Abiarekin justu aterako dugu disko bat heldu den astean. Ez dakit hau noiz aterako den, baina martxoak. Bai, bi egun barru uste dut aterako. Martxoaren 13an aterako dugu gure bigarren diskoa, beraz, orain tita, eta gero martxoaren 20an dugu aurkezpen kontzertua ere, beraz, goiti gero segituko dugu lan behi hau aurkezten. Eta gero zineman Altxalilien proiektu dokumentalarekin ari niz hor dola 2 urte deia, eta oino bidean, baina hori bide luzea izaten da, beraz, ezagit, badut oino demora initzen aintzinean. Bai, asko duzu. Bai, pentsatzen dut, bai, untsa da ere, gauzak emeki aintzineraztea. Bai, eta zuek kasuan, Pascal? Hemen kasuan hor musikan Xakekin, Frigorekin ere, badugu talde bat Frigo, bertsoak egiten dugu eta txe egiten dugu. Eta gero bilaka dantza kolektiboarekin baitugu emanaldiak bezperan ikusgahiarekin. Eta Elirale konpainiarekin ere beste dantza garaikide konpainia batekin aurrentzako ikusgahi bat muntatzen ari gira. Oroitzen naiz ere, zurekin egon nintzen azkenetariko aldi batean, oparitu zen idala zenaren taldearen diska. Horrekin, martxan zaudete? Joan den urtean egin dugu itzulera bat, biziki modan den zerbait. Eta egin dugu itzulera bat, eta biziki untsa pasatu dugu. Eman ginetan hiro kontzertu, gero bi disko atera ginetan garaian 2014an eta 2017an, eta pixkat itzulera zen, baina egia kantuak pixkat biziki lagun gelditu gira, biziki untsa pasatu dugu, hainitzi egiten dugu, agia kantuak pixkatza hartu direla, edo kantuak ez gu ez dakit. Biak ez, imaginatzen dut. Baina jode, maitza erakutsi zenean, iruditzen zaidan oso divertigarria, oso bitxia, eta bai, jode. Eta itzulera bira hori bikaina izan. Bai, biziki untsa. Eta pozgarria da ere olako gauzak entzutea, egia esan. Eta itzulera beken joko duzuen izbait, zezenen taldearekin edo? Ez. Aukera izango dute Bizkaitarrek Barakaldon entzuteko? Ez gira dituko. Ez hori egin hiru kontzertu guk maite egin leku batzutan, eta gero hortan gelitu gira, eta ikusiko noiz bat behiz hasten gira, baina atxikitzen dugu pixkat besapean hori, ez dakit gure gogoen arabera, eta ikusiko dugu hortatik noiz bat behizea
musikan aliko giran. Berriz bilduko gira afari baskariak egiteko sego, jomuna ikusiko nezpat. Jakin, Iruñan behintzat nik ja maigaineratu dudala zenen taldea nizbait hemen izateko zek. Eta hainbeste proiektu zinguratuta egonda, zer sentitzen duzu esan nahi dute buruan proiektu bat baino gehiago baduzuelako, eta horrek askotan, igual, nik behintzat, ez nagola zuek bezain beste proiektutan murgilduten jolaz ere, baina bai batzutan kakanaste bat sortzen zaidala, ni musikaria naiz, baina baitere hemenago irratsaio bat egiten edo noiz behinka idazten edo dena delakoa. Ez dakit zer sentitzen duzue zuen biziarekin edo... Esan nahi dut, nahiko zenukete zerbaitetan zentratu eta listo, pozizio dute zuen polivalentziarekin edo... Ene biziko galdera zentrala, ustez. Kaos mental ejaldoia, nik pertsonalki. Baina denbora berean, behar dut onartu horrek nahuela ere betetzen, eta beti horren txeka ibiltzen nizela, berazo. Hala, zakit, ene ustez, beti entxatzen niz, albezala horrek atxemaiten ez sobera burua galtzeko, baina eta batzutan martxan da, eta batzutan bate. Hala, zakit, maite dut nik ala ere nola, zakit, ekilibratzen diren gauzak, eta loturak sortzen dira ere, atxemaiten dut proiektu desberdinen artean, nahi ala ez, batzutan ikusten dituzu bizki separatuak, baina beti bat dute eragin batak bestearekin, eta nonbait elgarra berasten dute ere, beraz. Nahiagoko zenukete igual bat hasi, bat bukatu, beste hasi, bestea bukatu, edo gustatzen zaizue... Piskat hori gertatzen da, ala ere nola dena denez oso disponibilitaterik dena egiteko. Eta ni pertsonalki azken urtetan joan iz piskat proiektuak apaltzen edo piskat libratzen ere denbora gehiago. Eta nik eskertzen dut ere geroztak gehiago proiektu bakotxan izatea eramaile bat. Eta beraz nik proiektu bat eramanen dut, baina ondokoan ez du nik eramanen, eta piskat hori geroztak gehiago eskertzen dut. Eramaile hitzak ez du egin nahi pertsona horrek duela dena erabakitzen, baina bintzat ardurak hartzen dituenak. Eta hori geroztak gehiago maite dut, eta horrek ere permititzen du proiektu bat eta baino gehiagotan ibiltzea, eta ez direk dena zure gain egin dugu, eta... Zu jarri dezakezula alea beste batek ardura duen proiektu batean, zurea ere dena ere, baina beste modu batean hartzen duzu proiektu hori igual ez zain beste ardurarekin edo lasaiago, ni kasuan igual. Egia, eta gero ere ez dute proiektu guziak iraupen bera, batzuk badira irauten duten biziki denboran mugatuak direnak, beste batzu aixe, ez dakit. Horrek laguntzen du ere behar da justuki jardurena eta horreka bat atxemaiten. Eta zuen buruak musikari bezala aurkezten duzu edo... Bai, alagir, bai, nik astuko ina ala aurkezten dut. Beti zailtasun bat bezala ere ni Segi mundutik heldu niz eta piskat ingurumen hortan iduritu izan zata beti piskaten ebeldu jadira ere, baina mundu artistikoa inutil banda bat dela, eta beraz beti zailtasunak dut piskat horko katzen, baina ala da, ni musikan ari niz, eta hori duten ofizioa. Ez dakit, enik ostatzen zat piskat gehioen ustez, beti badut kompleksu bat musikan nizelarik, pentsatzen dut, badut zinema ere ondoan, beraz, nunbait horrek emaiten daut ere, zerbait ez bakarrik musikari bezala definitzeko, eta ez dakit musikan adibidez biziki mugatu asenditzen niz ere gaitasun nahi nitzetan, ez dut txekula nola, ez dakit, sakondu egan nahi baitu adibidezene biziko denbora osoa dedikatu hori bakarrik edo ikasketa batzuen bidez, egiazki jakintza bat sakondu, eniz bide horietatik pasa beraz. Beti hola niz, piskat bien artean, zineman berdin, beti bat dutene musikarik arta ondoan piskat zerbait konpentsatzeko balio dautana. Eta berdin, zineman, bai egia gaur egun denbora alere hainitz dedikatzen dakotala filmari eta prozesu lentoak baitira eta lan hainitz gale egiten baitituzte holakoek, baina
berdin, eniz sobera zinema ingurumen batetik heldu, nire handitu niz tipi batean, ez dut bat ere kultura sinematografiko handirik, interesatzen nuga horrek eta ikasketak inditut horretan, baina ez dut ere, zakit, badut beti legitimitate problema bat ere horretan, beraz, zakit, fiskat biekin, horako nasketa bat osatzute biek, eta, bai. Bai, nik egia esan musikari bezala ezagutu zintuztean lehen aldiz, eta egia da musika hori gero oinarri izan dela duela 3 urte argitaratu zenuten Bañolet filma aurkezterako orduan. Ez dakit ze balorazio egiten duzuen horren inguruan. Zire 3 urte geroago, ze pentsatzen duzue Bañolet eta Zeia da, nik duela gutxi ikusi nuela lehen aldiz, eta ikaragarri iritsi zitzaidan, oso berezia. Gero galtuko dizuet pixka bat horren inguruan eta, baino... Nik ikusi nuen, gero baitugu Bañoleten 2 bertsio bat dugu bat Euskara hutsean, eta beste bat azpititulaturik, beraz biak erakutsi izan ditugu. Nio joaniz ikusi izana urte bat terdi berantago filma eta Euskara hutsean, eta maitatu nuen, biziki maitatu nuen, atseman nuen bere akats guziekin eta bere hutsegite guziekin, guti gora bera, astapenean aipatu ginen zerbait ikusten zela hor emaitzan. Eta gero frantsesezko azpitituluekin atera ginoen, eta horren ustez gainiz gauza galdu da, ez dugu lortu, ez ginoen aski aurre ikusi gauza hori. Zaila da, azpititula jartzea filma bati? Bai. Bai, eta... Kolore aldatzen dako ahunt ez dut. Kasu horretan nik ere biziki gaizki bizizan dut hori. Ez da gita pentsatu behar ginuen, idazketan hori kondotan hartu behar ginuen ez. Ez ginuen bat ere hori buruan, eta egia hor beste zerbait dela, eta azken finean ikusi duten Bañolet filma ikusi duenaren parte handi batek ikusi du frantsesaz azpitituluekin, ez da euskalduna izan. Eta beraz, filma hori ere bildu dute. Eta hor, anintzat, ez da nahi ginoen filma hori. Ez dakit, badu zerbait euskarazko azpitituluak ezagiz ere, batean hitzekin pixkatola gehiago emaiten duzu pizu handiago bat ere esplikapen, ez da bortxaz esplikapen bat, baina hitz batzueri edo eta txemaiten dut, nik ere ahun sentsazio bera dut, esoiten dut alarik azpititulurik gabe. Beste zerbaitek unkitzen nu, ez dakitana sobra definitzen zer den, giro bat edo unibertso bat edo bada, hola energia bat unkitzen nauena eta egiten duzun bezala, pixkat, ustez, astapenetik hola ginuen gogo bat ilustratzen duena, sobra jakin gabe zer den edo teoriarik sobra pausatu gabe horren gainean, eta bai, hori gero gogo jago da, badirelarik hola hitz konkretuago batzu pausatuako horren gainean, gero argiki ere badu beste gauza bat, da filma hori egina izan dela junte, ez dakit, gerrilla moduan, eta egin dugu titau... Azkar ez, bihaste iraun zuen... Bai, eta ere idazketa, ez dakit, bai eman dugula denbora bat, baina biziki gestu impulsiboa izan da, eta horrek duen edertasun guziarekin, eta ustez horretan, bikaina izan da manera horretan egitea ere, baina gero horrek ere uzten du beste, badira gauza batzu, ez direnak aski pentsatuak, ez direnak bururaino eramandako gogoeta batzu, eta gero horiek denborarekin miskat frustragarriago izaiten aldira behar da, edo, ez da dena logikoa, ez du, badu alde pixkaten, ez hori bat ere badakituen. Ez da nola egen baditu bere akatsak, ojilotuak direnak ere, eta gero frustragarri izaiten aldirenak. Ezagutzen ez duenarentzat, Bañolet filma, Bañolet herri fiktizio batean oinarritzen da, Frantziar estatutik askatzen dena filma okurritzen denaren 11 urte lehenago, Krespanago lako zerbait, eta horrez geroztik sortzen da herri horretan bertan, Frantziar kulturatik haratago dijoazen erritu, oinarri eta harremantzeko moduak, ezta? Hori da. Eta nola bururatu ditzaizuen ideia hori, esan nahi dut. Baduelako Euskal Herriarekin harreman pila bat, baina
Ez duzu aipatzen ere Euskal Herria denik, esan nahi dut. Hori adibidez, ez dakite, hasi ginen pixkatola hipotesia hori pentsatzen, eta gero gertatu dena da ere, kuadro hortatik abiatuz, hasi girela olako mundu bat garatzen, eta pixkat urrundu gira hortik ere, eta hor beste gai hainitzna hasi dira, beti pixkat boterea jemanen inguruan, inguruko gaiak zirenak, eta azkenan egi gisa edo ez heldu eta eugen arteko boterea jemanen. Pixkat beti bazen ari goji hori ala ere. Baina, egia da, pausatzen dugulako adhori astapenean, eta gero gauza airatzen dela beste mundu batera edo. Astapen batean ere aipatu nahi ginen enitz ere irabazleen diskurtsoak, oroak frantses kulturan guk alabizi baituko frantziak lujaldean, azuman mespretsu baden populu guzientzat, frantzian diren beste populu guzientzat, kolonialismoa, olako gaiak aipatu nahi ginitin eta gu azken finean Euskaldunak nola ikusiak giren lujalde horretan beti justifikatu behar dugu, beti barkatu behar dugu, eta beti gira irabazlean menpeko. Piskat horretik eta piskat galdera zen eta zerriteke kontrarioa. Piskat zerriteke adioz gu alabagina frantziarekin. Bai, eta gero zentzurtan ere ze zaila den gero dinamika horien austea eta ze beste aspektutan agertzen diren edo... Pixka bat pesimista delako igual pelikula, amaitzen den moduaren gatik, askatzen delako frantziar estatutik, baino ez botere harremanetatik orokorrean, azkenean bai agertzen direlako figura batzuk botere nagusi aur dinamika horretatik apurtzen dutenak, ez? Badago aurtxo bat baztertuta dagoela horregatik, nik ulertzen duaren arabera, baina azkenean oiarra hiltzen dute, ez? Azkenean horrekin... Beti bortizkeria desplazatzen da azkenean eta beste hainbat elementutan agertzen da eta bukaera arte, bezakit... Nik beti banon itxalopena ez dute oiarra hilko eta honekin apurtuko dute eta kontua da, herrito bat badagoela aurtasunetik heldutasunera pasatzeko eta hori oinarritzen da errekako jainko moduko bat deitu eta oiar bat hiltzarekin. Bai, pixka bat, bai da, baina ederra da imaginario hori eta sortu duzuen ez dakit, giro edo hori eta kontua da, beti aurkeztu direla aur batzuk horren kontra, inkluso baten bat nagusi bati aurre egiten diote eta hiltzen dute, ez? Ulertzen duan arabera. Baina azkenean bai hiltzen dutela oiarra eta jarraitzen dute, ez? Gurpil horretan sartuta, Baioleteko aurtxoak. Bai, badu. Entzatu giren nahazten kolonialismo, nazionalismo, egia olako gai superpontente batzu eta berdin ere aski joan gabe gauza guzien bagnerat eta gehi inozentzia aurtzaroa olako dena gauza olako nahazkete bat indugu eta piskati nahosi eta hortik zerratea zen, egia berdin ez duela aski sakondu, gauza batzu politatea. Baina ematen du aukera ikusleak edo horren inguruan hausnartzeko, ez? Zaten nahi dut, nik ikusi ezaket pelikula fikzio horretatik eta absurditate puntu horretatik edo eman diezaioket sakontasun bat, esan ez, naiz eta nazionalki askatu, beti ongo dira gure etxean indar batzuk gure kontra ingo dutenak igual, ez, edo... Bai, junt, edo norberak ere ukanen du beste bortizkeria forma bat ere beste batekiko, nun jokatzen diren egunerokoan botura hegeman horiek. Ukan dugu denetaiko ajetan batzuk egin dugute, ez du, deus ulektu, beste batzuk egin dugute lagogiko analisia bat, super sakona, anarkismotik analizatuz eta ezagitze, eta, beraz, bakutsak hartzen du, nahi duen hausnarketa hortik, eta batzu unkitu dira justu unibertsuarekin eta musikarekin, eta funtiu. Nik ikusi ez duenarentzat, erabat gomendatzen dut, eta Kanal Dueko webunean dute ikusgai. Kontua da, orain bertan entzuten ari garen abesti hau adibidez pelikulan agertzen da, bloinen abesti asko bezala. Kontua da,
nik ulertu nuen hasiera batean, Bañoleten ideiatik edo hartzen dela Bloin egiteko asmoa edo. Baina Bloinen diska, Bañolet filma, baina 2 urte lehenago argitaratu zen, edo hortan nik hankasartzen dut. Ez izan daulako zerbait. Bi gauzak eraman ditugu paraleloan, filmaren sortze prozesua eta musikarena, grabatu ditugu guti gora bera momentu berean ere, beti izan dira joan jinak bi gauzan artean, gero diskoa atera da, beraz, Bañolet behar ginoen aurkeztu Durangoko azokan, ukan bai ginoen Durangoko beka bat, eta beraz aurkeztu ginoen hor bertsio bat, etzena jasbukatua eta eta atera ginoen ere orduko diskoa. Beraz, urte bukaerako, 2008 batean, presten. Eta ondotik hartu dugu denbora arte luze bat, berriz lantzeko filma, eta hortako atera da urte bat berantago, edo pixkat gehiago. Eta ondotik, berantago, behin filma aurkeztuta, eta filma aurkeztan ere guk emaiten ginituen kontzertu batzu motx-motxakola 20 minutukoak edo binaka, diskoko kantu batzu aurkeztuz, eta hilabete batzu berantago, erabaki ginoen taldea muntatzea eta taldean emaitea ere Bloineko kantu guziak kontzertu gisa. Eta izan zen lehenago, Bloin egiteko asmoa edo Bañolet? Pixka dena, guaztan egin duzu impulsiboki, baina ez ginten etapa guziak super zehaztu eta zer izan entzen, eta hainitz egin dugu azken finean ezan gira gauzen egiten, eta gero aintzinatzen ziren behar ordenak ez egitu gauzak, eta baziren ginten beste... Urgentziak sailkatu ditugu. Ja. Momentu batez nahi ginoen egin ere zine Zine kontzertu bat izatea, momentu batez ozen forma hori. Hori buruz abiatu nahi ginoen, gero abandonatu ginoen, eta izan ditu etapa ezberdinak, eta azken finean... Paraleloan egin dira ala ere, ajunt nasiak eta kantu bat ateratzen zen filmaren behar batentzat, edo batzutan alderantziz, beti nahasten ziren bi gauzak. Ongi dago egiteko aukera egotea eta dena ezain zurrun mantentzea filma bat, eta hanen espontaneoki ateratzea ideia horiek eta oso interesaria da, eta zuek hori egiteko aukera izatea da sekulako ikuslarentzat eta biziduenarentzat oso polita gero zuzenekoekin eta jarraitu duzuelako pixka bat Bañoleten munduaren barnean buruhandiarekin, nola duzun izena? Xandelorekin. Gero, baitere danborra jotzen duten figura tapatu horiekin. Ajunt hori zen ideia kontzertuarena zen, gero emaitea ere segipen bat asmatu ginen unibertso hori eta pixkat kontzertua ere hortik elikatzea eta proposatzea ere ikusleari beste unibertso horren bizitzeko beste manera bat musikaren bidez eta begi kliska batzu eginaz eta horrek eman dauku kriston jokoa ere zuzenekoa pentsatzeko eta ez dakit pentsatzea eta aski inspiragarria zela ere pentsatzea ze elementu ekartzen aldugu zuzenera ze maneratan eta sortzen zuen beste bitxikeria bat maite ginena. Erbiak adibidez, pelikulan ez direnak agertzen, baino zentralidade desente handia dukatena zuen zuzenekoetan eta diskan ere. Igual aurrak izan daitezke edo ez dakit nola, edo besterik gabe, eske batzutan ere bideratzen dugu burua gehiegi pentsatzera eta igual ez da hain, eta pixkat... Juntu lehtu duzu gure filosofia. Ez egia... Erbien bun zen mesua eta hortik erbiak eta etzen ez dugu ari hainiz tiratu. Nik pelikula ikosterakoan hain nintzen betxatzen, non sartuko duten hau, sekulako temazoa delako eta irudi potentea sortu zezakelako horrek baino. Ez, bai. Eta Bloin sortzerakoan ze influentzia musikal edo ez dakit, igual burua soberatzera botatzea da, baina ez dakit zer zenukaten buruan zerbait, ze estilo edo ze influentzia, ze gustatzen zaizuen gara jorretan? Pentsut, The Do taldearen, pozuez Open Joe. Open Joe. Nola markatu? The Do musika talde bat, frantses musika talde bat, Finlandiak musika talde bat. Bat uste bizpairu disko ateraik, gaur egun ez dira gehiagoari.
eta garai batez hainitz partekatu ginen disko bat. Bigarren diskoa. Aski hainitza da ere, badira hainitzola elementu tresna tipi, soinu tipi, ez dakit jostailu, badalako, eta giro desberdinak ere, badira. Ez dakit gero, ez zauti duritzen hola ari ginela estilo bat ipentsatzen, bazenez pixkat filmaren aitzakia, ez dakit, filmaren gauza hori ere ondoan, horrek ideki dauku pixkat, ez dakit, ez gitu bat ere estilo batera mugatu, zenta batzutan kantuak sortzen ziren filma baten eszenaren zat. Bale. Eta, ez dakit, adiez, aur tipi, baztertua den aur horrek momentu batez kantatzen du kantu bat egiari. Baina beste hizkuntza batean, ez? Bai, gero aldatu genituen hitzak. Baina hori adibidez izan zen, ari ginen eszena horren idazten, eta pentsatu ginen, ez dakit. Beste kantu bat hartu ginen, referentzia gisa horren zen. Bai, egia hartu ginela, bai. Zein zen? Au Solitude. Nola ditzen taldea? Birds on Wire, uste dut. Bai, baginituen nola referentzia batzu egia batzutan. Eta hanentzat ere, adiez, bada kantu bat ere filmanak. Bai, han kantua pixkatola. Bai, han. Ebe, hasta peneko referentzia horren zatzen, David Bowieren... Garzia batek kantatzen duena. Hane Garzia, bai. Oso, beste idan eretzat, ze polita den. Maitasunezko edo maitasunen amaiera bateko, ez, edo lako zerbait. Eta hoi sartzen duzu diskan, edo, diskan parkatu pelikulan? Zati tipi bat, hasta penean behar zen gehiago agertu. Eta zer referentzia du horrek? David Bowieren Starman, hasta penean hartu gehiago. Ez du zer ikusirik, mena pixkat... Energia hori zen gehiago. Eta nolatan adibidez abesti hori ez duzu kantatzen? Zagit, aneri proposatzea pentsatu ginen, fezuk proposatu zinakon. Bai, eta astapenean pentsatu ginen berdin maiaren motzarekin nahastia. Eta gero estudioan grabatu zen, toma bat, bi hiru, eta hirugarrena pentsatu ginen hori da. Etzen balio deus gehitzea, puntiu, bikaina zen hori. Eta gero baduzu beste abesti bat zizkuntzatan Bretainarez, bai. Eta hori ere beste? Hori berdin, bazen instrumental guztia jadanik grabatua, eta Paskalek igurri zuen bere Bretainiako lagun bati. Piskat bideratu zala ere testuan irudikatu nahi ginuen, hola, ez dakit, irudi bat, nahi ginuen egeka bat iburuz, eta zakitze, giro proposamen batekin, eta gero berak intzuen nahi zuena. Eta ez ginen bat erolako zerbait irudikatoa guk. Eta berak intzuen bere proposamena, eta txiki ginen. Tipa hori lehen ari zen Greinkoch musikatalde batetan. Bai, Rankor, bale. Eta hojoaz eta hor... Ahont pentsatzen ginen arituko zela, oiuka. Bretaindak ez, eta... Ara? Eta gero Bagnolet filmaren prozesuan, ez da filman gutia gertu, nahi ginen hori eraman ere frantziak mespretsatzen ditzen beste populu batzuekin. Kanakiarekin, Bretaindarekin, eginen harreman bat sortu haiekin. Eta jintziren grabaketara familia bat, beste lagun batzu, ero kanakiak batzu ere. Eta pixkat egia hildo horretatik izan zen ere proposamen hori. Ederki, igortzure, baimenarekin guazen han abestia entzutera ratotxa bat. Ari zen igan irri egin ta berri zedan ondatzen da dena ondatzen da. Gorputzean zehar badua zainetatik ireki ginituen ardo botietatik eta dena lerratzen zauku eskuetan
zituzten arresietatik. Eta dantzan ari zanigan. Jarraituko dugu elgarrizketarekin, hor bigarren plano batean entzuten dugun bitartean. Eta orain galdetuko dizuet, pixkat, sorkuntza prozesua garatzeko ezinbestekoa den elementu baten inguruan, eta da, non egiten denez. Eta horrekin lotuta irakurri dut 200 bolondrez egon zirela, okerezpanago Bainolet filman laguntzeko. Gero baitere bertako produkzio talde batekin Sofaldiak okerezpanago lan egin zenuten. Zenbateraino lagundu dizuete inguruko egiturek, esan nahi dut, olako produktora herrikoek, ez dakit gaztetxeak edo dena delakoak zuen sorkuntza aurrera amaterak orduan? Hori izan da gakoa gigi. Bai, behiun gutxi gura bera kontabilizatu ginituen behiun, zenta esena batzutan gintziren adibidez hainitz figurante, eta egiazki, ahi-ahia izan zen, horren inguruan mobilizatu zen energia. Bazen, gara, Sofaldia elkartea, dena gure garazi inguruko hainbat proiektu artistiko garatzen ditugu lagunen elkarte bat, eta horrek ez dakit, kristoen laguntza ekarri zuen, gaztetxeak kristoen laguntza, ez dakit, iten ginen, ez ginen antolaketa guzia pixkat azken momentukoa zen, beraz batzutan, ari ginen, behar ditugu 60 figurante hemendik biegunetara, iten ginen deialdi bat irratian, eta biegunetara, baziren 60 figurante, kristona zen. Nik imaginatzen dut hemendik, guazen 60 figurante biltzera etziengo dugun pelikula baten dako. Egia da, Basen Nafarroan irratiak sekulako pesua daukala komunikazio munduan eta berriak plazaratzerako orduan. Jende asko kentzuten du irratia. Bai, eta bikaina zen, ero izan den erantzuna ere, edo ez dakit adibidez aurrak berri nituen, ama musikarak asla da, eta bat aurkoru bat, bidaltzen zuen mezu bat, eta biaramunen baziren 50 aur denak atope edo zertarako prest. Eta gero bazen pertsona, grabatzen gineolek baziren gure inguruko pertsona hainiz laguntzaile, eta baziren batzu adiaz justu sukaldatzen, justu hainiz dela egin abetu goizetan topatzen ziren ama jontan, erosketak egiten, baziren olako lauzpabos pertsonako denentzat sukaldatzen, beti izan da kristoen zaintza, zentzu horretan. Ego erdi guziz baginen minimo 20 pertsona jaten, beste pertsona bat arduratzen zen problema guzietaz, jarraitu berdira 50 aur gehi berda trikota berde bat, feste olako gauzak deatzen. Bueno, justo horitain ditzen. Bueno, barkatu, segi. Ez, antziotze genioen. Eta gero ere bai ekipo teknikoan eta izan dira jende biziki komprometituak, ibili gira bainat iturriotzekin kameran eta jande etxebegirekin soinuan, baziren ere beste laguntzaile batzuk, Akin, Morea, ekipo tekniko bat, bikaina izan dena, eta kanaldude ere izan da aski beste elementu gako bat, argiki astapenetik sustengatu dituena, eman dauzkiguna bezakit materiala utzi, kanaldudeko langile bat ere libratu da, beti gurekin biltzeko hortan, eta ez dakitola, bai, konfiantza oso. Gero, postprodukzioan ere kristoen laguntza ekarri daukutean, egon gira muntatzen, zeitzen bat hilabetez, gaizok, zukinen hor, kanaldudeko parasitoak soko batean muntatzen. Hala. Pentsa, zu hasieran aipatzen zenuen baserri mundutik etorrita egon daitekeen aurriritzi do, bira, 200 pertsona biltzea. Mesegur. Esan nahi dut, badagola ere... Sustengo ejaldo. Bada kristoen sare, juntukek du filma guzia, zagit proiektu guzia eraman, Eta Ialajeko egiaren gandik ere, eta hauzapezak hainitz lagundu gitu. Dena utzi dauku, Berginoan utzi dauku egiko eskola, nola udan grabatzen ginoen, eskola guziak gurezatzen bertan iten ginituen baskari, afari, logistika gauza guziak bertan ziren. Galiten ginoen guzia baginoen eta...
beti... Egia, hor, argiki egikipiaren zaitu biltasunak eta jokatu du hainitz. Hemen imaginatzen dut eskola batera joan eta haien espazioa eskatzea, eta itzein zazu udaleko ez dakit norekin, eta bidali eskutitzu bat ez dakit nori asironi, eta en fin. Eta baitaren abaritzen dudana sare horretaz gain, da zuen inguruan ikus daiteke Abia, Xak, Bloin edo dena delakoarekin, agian merkatutik haratago edo kapitalismoaren dinamikatik haratago edo dena delakoaren edo gustatzeaz edo ez gustatzeaz etik haratago, jendeari gustatzeaz edo ez gustatzeaz haratago, baduzula aukera sorkuntza egiteko, baldintza guzti horiei sobera ere erreparatu gabe, sorkuntza gustan zaizuelako, eta inori ez ere esan gabe, esan nahi dut, kontuan hartu gabe zer entzuten den orain irratian, edo ze usan zaion jendeari, eta esan nahi dut zerbait, gauza singularrak eta bereziak egite dituzu. Badago jendea ere, musika, ez dakit, hegoaldean askoz normalizatuago, nik uste dut dagoen musika egiten duena, bai Lapurdin, bai Nafarroan duzu beroan, baina nik uste dut elementu hori, berezitasun hori, ere askoz gehiago dagoela zuenean, ezer idealizatu gabe eta erromantizatu gabe, Gero, guk badugun frantses estatuak eskaintzen du musikaz bizitzeko manera, musikaz, dantzaz, antzerkiaz edo... Arte eszenikotaz. Eta beraz, guk badugu xantza proiektu horiek eramaiteko pixkat plazejarentzat. Ez dugu bete beharrik ekonomikoki funtzional ezaten. Beraz, hortarako ere askatasun bat badugu atxemaiten dut horretan. Hala ere behar ditugu bete gure kasetak. Baina ez dugu proiektu horiekin eramaiten. Ez dugu autua egin, adiez, Bloinek betetzea gure ez, baina hala ere parte hartu du. Eta nik adibidez Abian bai dena da biziki lan deklaratua eta baldintza horietan da, justu ere Abia eramaiten duen konpainiak egin du lapari hori ez konzesio artistik hori egiteko edo hasteko segitzeko ez dakit gauza singularrak edo ez dakit gogo singular batzen arabera proiektu biskat ez dakit hausartak diren edo baina hasteko olako pario artistiko batzu egitearen alde ari dira ere lanean hainbat jende gure inguruan eta ez dakit eta gu ere hainbatean horretatik ari dira. Bai, enidu izen zatal ere musikaz bizita bakarrik hainbat urtez data gehienak sartzen dituela ejomeriarekin, dantzaldiarekin edo olako formatuekin eta horrek ogibidea emaiten zatatela eta ondoan gehiago, nahiz eta ekonomikoki zerbaitek gutxiago, baina plaze jarentzat egiten diren gauzak... Hori nabaritzen duzu, bai, egiten duzuela... Zaila da ere esatea zer egiten duzu plazerraren gatik eta zer egiten duzun beste gauza baten gatik baldintzatuta, baina... Gaur egun lortzen dugu eta egia Bloinekin adibidez lortu ditugula kaseta batzu. Guk hainbat kaseta behar ditugu. Kaseta? Bai, da lortzeko artista estatus hori eta gero hortik ukaiteko hilabetero lantsari... soldata modu bat. Bai, hori da. Behar dira urtean bete hainbat kontratu. Katxet bat da kontratu bat. Bale. Kontzertu bat da katxet bat. Eta badako puru minimo bat, eta hori betetzen duzularik, emaiten dautzu estatusa, eta gero horrekin joan behar duzu beti urrengo urtekoak betetzen, baina baduzu olako konpentsazio lantsari bat, hilabetero emaiten dautzuna lantsari duin bat. Eta konpentsazio hori lortzen duzu aurreko urtean lan egindakoaren gatik. Hori da, bai. Eta urtero da behitzea, zure estatusa mantentzeko, eta... Eta zenbateraino zaila da erresa hori egitea? Astapenean lehen urteetan
iruditzen zata hainiz proiektutan ibiltzen zirela eta be proiektu gutxi pagatua direla. Eta nioak momentu honetan nahiko estabilitate baterat heldu nizun eta proiektu gehienetan deklaratuan izan, kontratu bat badutan, beraz aski erretxazata gaur egun horren egitea. Nik ere bide bat egin dut hortan, beraz, baina gero alere aktibo izan behar duzu musika edo antzerki edo zure disiplina nahiko aktibo eta dedikatu izan behar duzu. Beraz 43 kontratu dira, pentsatzen zu, 43 egun lan egin nintot egeski, baina giberan badira berdin beste egun bat batzutan. Hori da, entsaioak ez dira hor. Bai, ni pixkat berdin, hor aski privilegiastua senditzen izan eta hori arte beti ukan ditut, ez dakit. Hola, lan kuadro onak, baina pentsatzen dut, alere gubiek badugula xantza, xantza ez dakit ez, lana egin dugu ere, baina ez da egesa denentzat ez, eta urtero badira gainera hola mehatxu batzu, forma behi batzu, piskat estatus hori mehatxatzen dutenak, eta badira initz, iristen direnak justu, eta urtero badutenak kristoin estresa ere, zenta hori ez duzularik lortzen, ez duzu deus, ez duzu esparoa, ez deus. Beraz, gogo jada ere. Esparorik ez ezer, ja. Bueno, horretaz aparte, nik uste dut Bloinen diskan baitera aipatzea dituzuela hain politak edo ez ziren gauza batzuk arlo sozialari dagokionez, eta nik uste dut Baxe Nafarroak desente jasaten dituenak, turistifikazioa edo grazia egiten dit aipatzen duzueran zabestitan da, munduko hiritarren edo kosmopolitanoak demokrazia irakasten olako zerbait. Zueko izentitzen duzu pixka bat, Parisetik edo behiratzen dizuetenean. Bai, ahunt. Bai. Bada, animaleko kolonizazio gauza bat, azken urteetan gerotan gehiago areagotzen dena, gainera Covidetik landa ezin gelditua da gauza hori, eta baita gainera exotizazio zerbait ere hor. Bezinez gugira salbaiak, eta haiek ekartzen daukute arkia, demokrazia eta holako tontakeriak. Eta biziki aspergarria da. Eta biziki aspergarria da, beti haien diskurtsuan gelditzen girelako, beraz gu justifikatzen ari gira. Eta pentsut baino ulet hortaz ari dela ere. Parte batetan hasteko. Eta ez dugu sekulan lortu gurerat eramaiten, nik hasteko impresio hori dut, eta ez dekin nola sobera egin, hori zen baino uleten ideia bat ere, baina gurerat eramaiten ez da bai da hori. Zerbait zen mazken. Nabaritzen duela baita ere pixkat kanpotik baino hartan ere harremanak izan da, bai nekazaritzarloan adibidez bai badagoela sekulako komunitatea eta kanpoko erasoei aurre egiteko indar hori, baina adibidez ikus daiteke zerbitzuan edo kaletik zoazenean kultura baten eta herri guzti baten merkantilizazio bat adian, baita ere hemen Iruñan nabaritzen duguna pila bat gure kaleetan esan nahi dut, ikusten dira Euskal Herriarekin zer ikusia daukaten gauzak merkantzia gisa, eta hori ere jasatea ezta badago bietatik ez, alde batetik komunitate hori, baina beste aldetik igual etengabe nabaritzen duzun eraso hori eta ez dakizuna noiz azkenan jende asko egiten duelako hortan lanean ere, ez? Esan nahi dute ez dakitzen bai jendek irabaziko duen dirua gauza horiek saltzearekin, gato baskak edo dena delako saltzearekin. Segur. Eta hortan sartuak gira gaztelanik, gazteetan berduzu lan bat udan diru ateratzeko, beraz lan hainitz hori begira dira, ostatuetan, dendetan, udan, eta nola dena jende etorriko den, beraz poliki sartiak gira hortik ateratzen den diru baten onkitzerat, eta ez da berdin, horrek gero kentzen dauzu erreflexio puntu bat ere, berdin edo. Baita, gero gu partikulazki garazin gainera girazun alde batean biziki agerikoa den turismo efektu jaldoi hori Kompostelako bidearekin, bada kristoen ekonomia guztia horren inguruan da,
udan bada animaleko jendea, neguan dena etxea da. Ja. Eta, hori da panorama. Bai. Baina, bueno, badago jendea lelo baikor bat botatzagatik, badago jendea horren aurka doana, eta badaude egitura nahiko sendoak, horretik aipatu ditugun guztiak. Baina leten borroka egin zuten 200 pertsona horiek adibidez, eta horre ingo diogu tokatzen den guztiari. Entzungo dugu baitere, ja honekin bukatzeko azken abestitxo bat, eta gero azken galderak Igor, baimena baldin badut, eta listo. Ederki, entzungo dugu abiaren abestitxo bat. Tristerik du kantatzen Txorinuak aiola Tristerik du kantatzen Duelarik zer jan zer edan Kanpoa du begiratzen Eta honekin bukatzeko, saio der honekin bukatzeko, galdetuko dizuet, Iruñako kontzertuaren inguruan, agian ja pixka bat ola urrun duzue, baina nik oso presente dut, pila gustatu ditzei dalako, eta han sortu zen oso giro ederra, jendea zegoelako isiltasuna pixka bat eskatzen, ez dakitzuek ere egin zenuten hori, baina oso toki txikia da Iruñan jo zenuten espazio hori, eta galdetu nahi nizuen, zuen showa ez delako dena asotsez beteta dagoen zuzeneko bat, badaude isiltasunak eta momentu intimago batzuk, gero badago ere violentzia edo sua edo dena delakoa. Urduri jartzen zarete gauza jo bizitzerakoan, egiten zaizu pixkat bortitza olako isiltasunak egotea jendaurrean, edo aski natural hartzen duzue dinamika hori? Ni astapenetan biziki urduri nintzen, eta pianoan egiten entzatean eriak dardarkan nituen, eta pasatzen nituen, biziki impresionagarria da, hori pixkat denak zurizu dira momentu hortan, eta isilik, biziki beldurgarria da. Eta gero kontzertuak emanez, lasaitu niz, baina bai, astapen batetan biziki urduri nintzen. Egun hortan jendea zenukaten metro batera. Bai, ahunt. Ez, eta gero egiten duzuna ere aldatzen denez, eta gabe giroz, eta bastentzira energia batetik bestera, eta bat-batean, ari zira hor pixkat antzia duzu, ari zira erdi dantzan, eta oiuka, eta gero bat-batean biluzik zira, eta jendea zure gandik metro batera, eta hor, kriston isiltasuna, egia impresionagarria dela. Gero, horoko gean, nik biziki maitatu ditut momentu horiak egiazki, atxemaiten dut, ez ginen segur bat ere pario hortaz, astapenean, joan gin horiek funtzionatuko zuten, eta egiazki dudatu dugu, hainitz, ez ginakien nola eraiki kontzertu hori eta hola, eta ez dakit, ni konteniz atxemandako gun formaz, eta nik maite nuen ere, pertsonalki ere bidaia hori guzia itea, emaite astapeneko joko energia hori gero bat-batean behiz jaustea, gero behiz zartaraztea gauza, joitea gauza bortitu atera, behiz goxotasunera, zakit. Biziki maitatut jendeak nola erreakzionatu duen ere, horoitzen iz ere, Iruñakoa bikaina zen, argiki, eta gainera, zakit, holakoetan ere, baldintza teknikoak eta fiskat kaskarrak dira, gainera 6 gira taldean, beraz, Iruñakoan 5 ginen. Baina usaian 6 gira, tinko, eta horretzen iz, ustut hor kendu ginituela monitoreak azkenean, dena bidali ginoen fiskat akitera, eta momentukoari bakarrik konektatu, eta holakoetan, gainetan, nik bizki maite dut sortzen dena. Eta, nahi non berz jaite jantan ziot. Ez bai, eta hori itzen izere azken kontzertua zere Zumaian, ez txosna gune batean, etzen bat ere gure usaiako giro bat edo, eta lehen leho horiak orfez, emozioa sortu zen, denak biziki presente, isiltasun momentu horien sustengatzen, eta egiazko konexio bat erakusten. Iruñakoan gainera esango dizut ongi entzun zela, bikain entzun zela kanpotik, eta giro edorra egon zen, eta bueno, oraindik aukera ez baduzue izan entzuteko, ez dakit noiz baita izango zuen, espero baietz, espero dut Blon berriz holtzetara
bueltatzea, eta honekin ja utziko zaituztegu entzule maiteok, mila esker Maia eta Paskal etortzagatik, mila esker zuri ere Igor, eta hurrengora arte, aio! Aio!